Ez da izan guk espero gabe modukoa, guk igaz hemen Euskararen egunian olako testo bat irakurri zan, Kike Amunarrizena, eta, arek esaten da Euskara jalgiadi plazara, jalgiadi mundura, eta horrekin hasteko intentzioa gauken. Baina, pandan moduen panda gero. Euskeraz bizitzeko jauzi kualitatiboa emuteko momentua da. Aspalditxik datorkigu amets hori. 1555 urtean, bai oinalaia 100 urte, Beñat Etxebarek Euskara jalgiadi plazara, jalgiadi dantzara, abil mundu guztira idatzi hauen. Eta kontzientzia euskaltzarre horren sua eta berua mendez mende transmititu da. Zu horrek berotzen eta batzen gaitxu gaur den. Eta lehen moduan, ondio, gugan dago etorkizuna irabazteko indarrik handixena. Euskararen aldeko defentsarik onena erabilera da. Euskara geixau, geixaukin eta geixautan erabiltzia. Euskara jalgiadi plazara. Piztu gaitzezen eta piztu dezagun eskoitzan euskaraldexa. Beitu, asegitzen igezko urri inguruan ero, usteot asegitzela bilerak iken. Eta, martzorako gauken pentsauteia entidadiekin eta bilerak eta antolatu eta harigune gisa animatzeko bilerak eta ikia. Baina martzuen erdialdi zen etorri jakun itxialdi hau eta badanok etxera fangitzen. Eta hor geratu inzan asuntua, tarte baten. Baina alako baten barriro aktibatzia pentsau gauen eta segitzen online bilerak egiten, mundu guztia bezala, geube bai. Eta hortik sortu zen gero ideia bideo batzuk eta montatzeko, bintzete informatzeko bideo bidez, zer zan, da zerretzan, da pixkat aktibatzeko gaia. Normaltasun barrixan euskararen normalizazioa bidalako. Aurten Euskaraldiaren 6. edizioa. Euskaraz geixau, geixaukin eta geixautan. Herriko abiziak eta berare prestak. Baina baita kirol eta kultur taldeak ere. Eta merkatariak eta ostalariak. Eta enpresak eta erakundeak. Euskaraldiaren batzordea berriro martxan. Nik uste dut urtean zehar, martxotik ona, danok duela burue beste lehentasun batzuaz, orokorrian. Orduen momentu batzutan, baten dateko, bestindako, esan izango egoera errexena. Baina, ni petxan dut, danon artien eta danon bultzarakin, gutxio gehiago, atara doule, indoule lantxo bat, eta atara doule, gure emaitzatxua, bai. Ni Aider naz, Izkurria Bainegikoa, eta 3 pertsona egiten du lana bertan. Eta urten, pentsau dugu joan dan urtien ez bezala, joan dan urtien izan ginen 3 belarri prest pentsau dauen izatea, urten erabaki du, neu adibidez, hau bizi bezala rol hori jartzea. Eta, harigune garebe bai. Eta, ezbe lankide batek ez dauka olako samurtasunik euskaraz berbaiteko, orduen beti tiratzen duzu pixkat erderara, ezta? Hortan gaz, ni saiatzen euskaraz etxen berari eta bera gero eta geixau hitz egiten dau. Bezeroen partetik egia esan da ez dut nabaritu gehiegi. Bai hitz egin da momentu batzutan eta, baina ez du gehiegi. Geixau uste dut apustua barrura begira, gure kasuan barrura begira izaten da bilela. Kaixo, Imamuri jo naiz, eta aurten belarri presnaz. Aurrek urtien hau bizi aukeratu nagoen, eta, esperientzia ona izan zen. Bai zauen batzutan ezin zauen euskera zin, etxigip bestiak ez ekixen, baina bestela saiatu nintzen danokin euskeraz berbaitxea. Nire lante izan jende pila bat ez dakite euskeraz. Orduen beti aldatu behar nauen erderaz. Orduen esan nauen, aurten hartuko belarri ni gure nauen hausartzia, ez dakizu, eta hori lortu dut. Azkenien nire
kosteta jat batzutan berbaitxia, ez dakite asko, baina bueno, behintze saiatzen naz eta niri guzteta jat. Eukin hauen anedota, aurten ez, baina fan nintzen Gasteizera, denda batera, eta neskatia ezekixen, ni sartu nintzen eta kaixo, zapata batzuk gurot. Ay, perdona, no te entiendo. Y le dije, pero me has contestado en euskera. Y, sí, sé un poquito, eta hori esan zidan, eta ni hasi nintzen berakin euskeraz hitz egiten, eta esan hauen, bueno, bazu, tranqui, nik hasiko naz, poliki, eta berba ingo euskeraz, eta neskatia, ausartu zan, eta nirekin hasi zan euskeraz hitz egiten, azkenien, moldatu ginen oso ondo, eta berak esan zidan, bueno, mila esker, zera, itxik, ez daukote hori, ez dakizeran esaten da, la facilidad edo, euskeraz berba itzeko eta eskerrik asko esan zian. Esan prestaltzara esan, bai! Zaindu maite duzun hori, zaindu. Asun gara inaz, eskoitza mizinaz denik, hau bizia aukeratu dut. Gure etxien egizak dut, erdera egizta erabiltzen. Ez da erabiltzen, ez dago itxuraik erdera zaitzeko, ez dago itxuraik inok etxien. Osak interesanti dira, jentia konturetu iken dago, puskate bestela, pasetan dana astu itxeko, ez? Oso erresa joten du erderara, eta ni oso ondo daz. Pertsona da, kupe izan da, larre izan zaieketan, ez? Euskeraz. Eta gero, gaztien nondik ez dago, naursi gandik, ez? Orduen hor ikusten dut jentik aldatu mi dauela mentalidadi eta... Ni Leira erratenaz, eta 17 urte daukotenez, aurten izen da lehonko aldixa Euskaraldian parte hartu dutena. Euskeraz hitz egiten ez duten jendiakin ikusten dut belarri prestiela edo baia hobizi, eta orduan euskeraz ibiltzen gare, eta hori. Jende gehixokin euskeraz. Pentsetan jat mugimendu desberdina eta politxabe bai, eta pentsetan dut euskera oso garrantzitsua dela, eta orduan parte hartu albot, zehose bultzetan parte hartukot. Zeitasun ondixena etxean daukot, bisak belarri prestie, eta etxean beti heltzen itzenian, tik aldatzen hauen eta erderaz hitz egitera joten hauen, eta oin helduta saiatu binaz euskera mantentzen, naiz eta denbora guztixan ez heldu euskeraz hitz egitei, saiatzen gare. Pentsetan nagoena baino jende gehixau da txapakin, nira ginean. Egisa da danok izgazela, baina bastante gaz. Animau gure nauke euskaldunak dienak, baina etxien, bestebenak euskeraz itzen, euskeraz etxian itxera. Agur, dena gai. Agur.